Kaixo egoitxatxe, txaka, zer moduz, euskera, estatu batuarra naiz, eta euskara ikasten ari naiz. Kaixo jaizaz, zer moduz zaudete, lagunek. Let's pop this in. Hori da. Kaixo euskeraz musika entzuten dut euskera ikasteko. Musika entzuten dut euskera ikasteko. Zergatik ez. Hemen. Zer moduz alg? Zer moduz zaudete? Hau da nire mintze praktika. Ongi etorri nire klasean, lagunek. Gaur, Brigade Loko entzuten ari naiz. Gaur, Brigade Loko entzuten ari naiz. Zergatik ez? Eta bai, zer gehiago. Overlay. Hau da nire zura, fotoa. Guazen, ez. Beste foto nahi dut. Guazen. Azten ari gara lagunek. Lasai. Pixka bat post TikToken egiten ari naiz beste batez ere. Nora esaten da alabez. Kaixo! Araitz, kaixo! Zer moduz? Etzun Maria Gazteleraz da baina taldea Euskal Herrikoa dira. Maria Gazteleraz? Hau da ez beltza. Baina Maria talde Gazteleraz oso ondo. Eskerrik asko gomendatziatik. Gogoratzen zaren itaz, ez, zer da, araitz, entzun lokaleko leiotik. Bai! Eskerrik asko, araitz, zer moduz, zaude, gomendatziagatik, oso ondo, eskerrik asko, Howard, 0J, eskerrik asko gomendatziagatik. Maria, oso ondo. TikTok post egiten ari naiz. Alabez. Gaur lehen aldiz Brigade Loko entzuten dut. Eta oso rock and roll, ez. Baina pixka bat zaila da. Nola esaten da editor.
En TikTok ez da ona. Talde ona, bai. Talde oso ona. Oso gustatzen zait. Baina TikTok editor ez da ona. Duplicate, hori da. Duplicate nahi dut. Guazen. Brigade Loco. Hemen klasean nor fan Brigade Locoren fan da. Txikatika. Eta zer gehiago lagunek? Kamera zoom. Motion face. Hand tracking. Ez. Bueno. Gero lagunek, gero, ez da garrantzitsua. Garrantzitsua da nire klasea. Itzuli. Nosan. Euskeraz. Goazen lagunek. Zehatzen ari naiz, euskera ikasten zaiatzen ari naiz, lagunek. Euskera oso hizkuntza polita da, baina zaila da. B. No. Barkatu lagunek, nola esaten da alabez. Banekien baina ez dut gogoratzen. Nola esaten da alabez, Howard. Maider. Ainara. Nola esaten da alabez, Markel. Non. Laguntzen. Nongo zara ni estatu batuarra naiz. Amar eta bat. Aldi berean, baina aldi berean zaila da. Aldi berean, bai? Eskerik asko, Howard. Jarraitu nire euskera ikasten laguntzen jarraitzeko mesedez lagunekin. Amaiketako, amaika. Oso laguntzen dit. Eta mesedez partekatu nire live oraintxe. Baina benetan, ni Scott naiz, kaixo Scott naiz, estatu batuarra naiz, eta duela urte bat Euskal Herrira torri nintzen euskara ikasteko. Benetan. Jarraitu nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko mesedez. Eskerik asko, Ainara. Eskerik asko, Ainara. Eskerik asko. Harrigarria. Bai. Hau da, nire itzuli. Ni pixka bat harrigarria. Eskerik asko uritxe. 24. Pixkanaka. Eskerik asko jarraitzeagatik. Nire jarraitzeagatik. Ez da? Thanks for following me. I'm gonna memorize this, I swear. Nola esaten da, thanks for following me. Ez da eretxa euskera ikasta. Eretxa? Oso ondo hitz egiten duzu, apurka. Yes! Zelako kontrastea inglesa eta euskera. Bueno, Inigo. Kaixo Inigo, eskerik asko ni jarratzeagatik, oso ondo. Eskerik asko ni jarratzeagatik. Inigo, katua bat. Voila, zurentzat.
opari bat. Bai, jarraitzeagatik, eskerrik asko, bai. Pentsatzen dut. Jarraitzeagatik. Eskerrik asko ni jarraitzeagatik. Baina, benetan, jarraitu nire euskari ikasten laguntzen jarraitzeko. Kontrastea inglesa eta euskara desberdinak dira. Asko desberdinak dira. Adibidez, inglesez verb, noun, verb. Aditza, izena, aditza. Hizkuntza da. Baina euskera brigade loko da. Adibidez. What is the difference between English and euskera? Hau da abesti idazle nola esaten da phrase. Edazli? Lander, duela, euskaltegian, 8 hilabete daramatzat. Gutxi. Eta datorren astean, azten ari naiz berriro, euskaltegian. Hemen, Donostian bizi naiz, oraintxe. Duela urte bat etorri nintzen Euskal Herrira, etorri nintzen euskara ikasteko, eta egunero, amintzak praktika bat egiten ari naiz TikToken zuenekin. Eta ni hemen nago, eta mesedez, jarraitu nire euskara ikasten jarraitzeko. Hau, klasea honetan oso asko laguntzen dit. Niretzat oso garrantzitsua da. Badaude jende asko hemen TikToken que me ayudan mucho. Así que, Maiti, kaixo, zer moduz? Oso gustatzen zait, Lander. Euskara oso hizkuntza polita da. Zaila, baina horrelakoa da bizitza. Oso ondo, primeran nago, Maiti. Bideo bat egin nahi du TikToken, baina nire helburua egunero irutan nire klasean azten nahi dut. Hau da nire helburua, egunero, irutan. Eta batzuetan nire bideoak bukatzen dut eta batzuetan ez. Baina gaur ez. Ez dut bukatu nire bideoa TikToken. Lasai ez da garrantzitsua. Zure kabuz ikasten duzu? Barkatu Maiti, zer da kabuz? Kaixo Iker, zer da kabuz? Mesedez, por tu cuenta. Bai, noski. Si no, ¿quién va? No sé cómo lo haría diferentemente. Baina, bai. Nire kabuz ikasten dut. Por mi cuenta. Zergatik. Meritu handia daukazu, eskerrik asko, Maite, oso jatorra zara hori ezateagatik. Duela hogeita urte, nire abizena euskal jatorrikoa zela ikasi nuen. Nire abizena euskal jatorrikoa zela ikasi nuen, eta hortik
nire helburua da euskara ikastea. Estatu Batuarra naiz, H. Errealekoa, bai. Errealekoa. Erreala? Donostiara? Bueno, ez dakit. Eskerik asko Gorka, kaixo. Eta bai, niz kaixo Scott naiz, Scott Zuniga nire abizena da. Eta oraintxe Euskal Herriran bizi naiz. Eta asko oso estatu batuetak eta Euskal Herrira oso desberdinak dira. Eskerik asko Jaima, oso jatorra zara, ongi etorri, kaixo. Jarraitu nire mesedez lagunek, jarraitu nire euskara ikasten jarraitzeko. Oso laguntzen dit. Eta, zer Diego? Eta irakats iezazki dazu esaldi berriak. Esaldi. Asko laguntzen dit. Eta zuzendu nire akatsak mesedez, ere bai. Bueno, pixkanaka nire denbora hartzen ari naiz euskararekin. Ez da? Bueno, musika bat. Eta musika lasaia da. Euskal musika nahi dut. Eta oraintxe, Donostian bizi naiz nire familiarekin, eta euskara ikasten ari naiz euskaltegian, duela sortze... Javier, eskerik asko. Ongi etorri. Duela sortze hilabete daramatzate euskaltegian. Nire helburua bertsolaria izan da. Ikusiko dugu. Eskerik asko le likes. Bai, tap le likes lagunek, partekatu nire live mesedez. Egunero egongo zara zuzenekotean, bai. Ordu 3:00. Zuzenekoetan. I want to make sure I understand that. Zuzenekoetan. Directo. En vivo, quiere decir, vivon, izatea da. Bai, en los directos. Bai, hemen gaude, hau da nire klasea. Eta nire klasean lagunek, euskeraz hitz egiten dugu. Frantsesez ez, txinoez, inglesez ez, gaztelanez ez. Zergatik. Euskeraz bizi nahi dugu, hor eta. Eskerik asko, Xavier. Eta pixkanaka elkarrekin. Euskara biziko dugu. Horrela ikasten da oso bizkorra zara. Ni oso jatorra zara maiti. Baina lan asko egiten dut. Lan asko egiten dut. Egunero, pixkanaka. Eskerik asko topio oso jatorra zara. Animo asko muti, kristonen barrabiak dituonek. Oso jatorra zara topio. Ehun eta hogei. Bai. Eta jarraitu nire mesedez lagunek. Jarraitu nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko. Eta partekatu nire live. Hau da nire hiztegia. Euskara ikastea saiatzen ari naiz. Esadazu galderarik badazu.
Esadazu galderarik badazu, galderini, mesedez. Zuzendu nire akatsak, euskeraz, zuzendu nire akatsak, mesedez. Akatsak asko egiten ditut, baina ez da garrantzitsua. Zergatik nire helburua euskeraz hitz egiten ona da, eta. Baina oraintxe robotekin hitz egiten dut. Robot bezala hitz egiten dut. Ni robot naiz. Ni robotua naiz. Frustrantea da. Baina pentsatzen ari naiz normala da, ez da? Ez da normala? Bai. Normala da. Galdetu niri mesedez. Ialima, katua bat zuretzat. Eskerik asko. Bai, umorearekin garrantzitsua da. Bizitza ez da serioa, Ima. Gatua zurentzat, opari bat. Eskerik asko. Umorearekin hartzen duzu, ez da gutxi. Oso jatorraz, maite. Oso jatorraz zara. Bihotz zurentzat. Maiti. Nire laguna da, zara. Hori da. Baina bai, Aimar, kaixo, zer modu zaude? Ongietorri nire klasean. Regla bat badago. Nola esaten da regla, legunek? Euskeraz. Regla bat badago. Araua bat nire klasuan. Eskerik asko maite, eskerik asko Aimar. Euskera hitz egiten dugu, benetan. Beti euskeraz hitz egiten dugu, mesedez, nire klasean. Eta ni maitasunako irakaslea naiz. Soy profesor de amor. Ni maitasuneko irakaslea naiz eta rock'n'rolleko irakaslea naiz. Arau bat badago nire klasean. Una regla. Jarraitu nire mesedez. Euskara ikasten laguntzen jarraitzeko. Oso garrantzitsua da niretzat. Eta partekatu mesedez nire live. If you think what I am doing is important and good. Partekatu nire lab, nik egiten dudana garrantzitsua eta ona dela uste baduzu. Non dago. Hemen dago. Partekatu nire live, nire directo. Como nola esaten da en directo? Oso polita da, izan da. Non dago. En los directos. Sozialetan. Zuzenekoetan. Nire, esan aldut,
Partekatu nire zuzenekoa. Bai ala ez. Zuzenekoa. Ez ala? Bai. Joan egin behar naiz. Ok, maite. Ondo pasa. Eta bihar arte. Musu. Un abrazo, nola esaten da un abrazo, ez dakit, baina bihar arte. Kaixo Iker! Iker etxean dago. Kaixo Iker nire lagun. Koldo, eskerik asko. Oso garrantzitsua da. Eskerik asko ni jarraitzeagatik. Besarkada bat. Bai. Beskarbada bat. Oso polita da ere bai. Besarkada bat. Un abrazo. Besarkada bat. Maiti. Brazo. Eta gero. Zunekoa. Partekatu nire zuzenekoa mesedez. En directo. Partekatu nire zuzenekoa mesedez. Berdin. Agur. Bihar arte. Maiti. Ok. Kaixo zer modu zaude, nik euskalduna inglesa ikasten, ta zur euskara. Oso ondorro. Eta zer moduz zure inglesa? Ondo? Ondo egin? Nire zuzenekoa. Bai. Hemen dago. Eskerik asko. Arraitz. Eskerik asko. Eta jarraitu nire mesedez. Zergatik, oso garrantzitsua da. Nik egiten dudana garrantzitsua da eta ona dela uste baduzu jarraitu nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko mesedez. Eta partekatu nire zuzenekoa mesedez. Eskerrik asko Arraitza. Oso zuire ikaslea zara. Eskerrik asko Xavier. Euskal titulorik atera nahi duzu? Aditza, badakizu. Ez. Euskara ikasten ari naiz niri buruzuan. Por mi cuenta. Como no lo esaten da. Ez dut gogoratzen. Kontrastea. Nire kontrastea. No. Ez da. Bueno, ez da garrantzitsua da. Nire kabuz, eskerrik asko. Arraitz. Katoa bat zurentzat. Because arraitz. Katoa zurentzat opari bat. Nire kabuz. Kabuz. Por mi cuenta. Euskara ikasten ari naiz por mi cuenta. Euskara ikasten ari naiz nire kabuz? No, nire kabuzez? Zenbat denbora zoaz ikasten, Molina, kaixo. 8 hilabete daramatzat euskara ikasten. Nire kabuz, bai, oso ondo. Eskerrik asko, Iker. 8 hilabete daramatzat euskaltegian.
Eta datorren astean, hasten ari naiz berriro euskaltegian. Eta estatu batuarra naiz, Mexiko berrikoa naiz, musikaria naiz, Spotifyan nago, nire bestiak Spotifyan daude. Eta oraintxe duela urte bat Euskal Herrira etorri nintzen nire familiarekin euskara ikasteko. Eta egunero euskara ikasten ari naiz estudiatzen. No, ez da estudiatzen. Baina praktikatzen ari naiz. Nire lagunekin hemen TikToken, nire klasean. Eta hau da nire klasea, ni maitasuneko eta rock'n'rolleko irakaslea naiz. Eta ikaslea naiz, euskarako ikaslea naiz. Non zaude? Bilbon, ni? Pene, pollera. Hau da zure izena, pene pollera? Oso polita da, kreatiba da. Donostian bizi naiz. Baina oso gustatzen zait Bilbon. Bilbo oso hiri handia eta garrantzitsua eta zergioa ederra. Gustatzen zait Bilboren ibaia, nola esaten da ibaian Bilboan. Esto. Nervion. Nervion izena du? Hori da, Ike, Nervion. Bai. Gustatzen zait hemen. Nola esaten da, pene. Promenada. O da, corniche. La corniche. La promenade. Nerberion ondoan. Nola esaten da. Nola izena du. Bueno. Nerbioi ibaia. Oso ondo. ICG. Jarraitu nire mesedez. Pene polla. Ez da zure izena pene polla. Bueno, ez dakit. Eskerrik asko ICG. Oso jatorra zara. Ni estatu batuarra naiz. Imaginatzen zara. Harrigarria da. Ni harrigarria naiz. Estatu batuarra naiz eta orain Euskal Herrian bizi naiz, Donostian bizi naiz. Mendien ibiltzea gustatzen zaizu? Bai. Bai. Oso gustatzen zait. Ulian eta... Eskerrik asko ICG. Zer ari zara hemen Euskal Herrian. Donostian? Badakizu non dagoen? Zarautz eta Hondarribia artean dago. Hiri txikia da. Jende asko ez da ezagutzen. Bai. Eta zer galdererik edazu ezadazu beste galderarik baduzu. Nik Iruñekoa naiz. Non zuzenean Iruñean. Zenbat urte dituzu? Nola esaten da? Adivina. Benetan, adivina. Nola esaten da? Adivina.
Asmatu. Asmatu. Adivina. Zenbat urte ditut. Donosti ez da hain txikia, bai, badakit. Txantxa bat. Txantxa bat da. Ni oso herri txiki batekoa. Ah, bai? Zer da, nogoa zara zu Araitz. Zumaia gustatzen zaizu noski. Kostaldean, hondartza ederra, dauka, jatetxeak asko dira daude, eta Zarautz noski, Zarautz ere bai, getaria, 100%, zein zea. Zein zer. Ah, bueno, 23 urte ditut lagunek. No. Bero geite iru. Bai. Bero geite iru urte ditut. Bai. Kaixo Aimar. Bero geite iru urte ditut. Ona hori. Bai, eskerik asko muina. Bero geita lau. Bai. ¿Cómo sabes? Horregatik duela 2 urte, 2 aste, nire urte beteko izan da. Duela 2 aste. Horregatik, 24 urte ditut. Eskerik asko. Araitz, ez dakit nola hau jaikitzen duzu, baina zuzenien zaude. Zenbat denbora daramazu ikasten? 8 hilabete. Bederatzi hilabete, oraintxe. Arratsaldean, Jose Miel, nire lagun klasean dago. Kaixo, Kaixo, Joana. Jose Miel, TikTok kreador ere bai lagunek. Jairaitu zuri. Begira. Non dago. Search. Kaixo skat. Hau da nire lagun Jose Miel. Oso Jose, oso jarraitu oraintxe lagunek. Jose oso gracioso. Funny. Nola esaten da funny. Bai. Propaganda. Eta gero faktura eman, bai. Barregarria da. Jose Miel oso barregarria da. Eta gero Jose faktura eman, te doy la faktura, gero. Bai, jarraitu. Bai, bakarrik 9 hilabete daramatzat euskara ikasten. Irabaziak erdibana, bai. Irabaziak erdibana. Jose Miel. Irabaziak. Eskerik asko, Xavier. Irabaziak erdibana. Hori da. Venga. Oidek nire lagun. Nire anaia. Eta zer gehiago. Bueno, lagunek. Hau da nire klasea, eguneko klasea euskeraz.
Eta nire klasean euskaraz hitz egiten dugu. Bakarrik, Zergatik? Euskaraz bizi nahi dugu. Eta, hemen denok euskaldunak gara. Hau ez da ohikoa hemen TikToken posten naiz. Bai. Postgarria oso. Bai. Bai, nire klasean euskaraz bakarrik. Beti. Pixka bat inglesea, pixka bat frantsesea, pixka bat ederaz, pixka bat txino nahi baduzu. Baina normalian euskaraz. Hobeto, ez da? Nire ustez, hobeto da. Oso ondo hitz egiten duzu, bakarrik bederatzi hilabete daroazu, bai. Ez da erraza. Nire ustez, euskara oso hizkuntza polita, ederra da, baina zaila da. Oso zaila da, baina badakizu, horrelakoa da bizitza. Ez dut sentitzen. Horrelakoa da bizitza. Bizitza zaila da. Eta txikia da. Jarraitu nire mesedez, euskaraz ikasten laguntzen jarraitzeko bai. Txantxetan ari naiz zurekin. Eskerik asko, Joana. Oso jatorra zara. Taixer, Jose Miel, noiz bideo bat egin nahi duzu nirekin. Noiz. Eta noiz kafea bat edan nahi duzu nirekin. Aste honetan, ala datorren astean. Zure txanda da. Andaluziara joando zaude, bai. Duela 20 urte Andaluzian ikasten nuen nire abizena euskalduna jatorrikoa zela. Andaluzien, Gadizen. Gadizen bizi nintzen duela 20 urte. Nire lagun Gadizen esan dit, Eskot, badakizu zure abizena euskalduna jatorrikoa zela da? Eta esan, zer da euskara, zer da euskalduna, zer da Euskal Herria, ez dakit, ez nekien. Eta hortik, nire helburua euskara ikasten da. Mi meta. Ondago. Hizkuntza. Ondago. Bai. Horrek, no, ez dut ulertu. I gotta go through my notes, guys. Baina bai, glaukoma entzuten, hau da glaukoma bai. You have a good ear, nola esaten da, hemen dago. Belarri ona duzu. Belarri ona duzu, zozoak beleari. Zozoak beleari. Belarri ona duzu. Hau da glaukoma. Eta Andaluzian leku askotan zaude egonda. Baina, bai. Cádiz, Málaga, Sevilla, Granada, Córdoba. Bai, helburu edo xede, bai. Eta oso gustatzen zait Andaluzia. Lagun asko ditut Andaluzian. Zergatik, Iker? Andaluziara joan ziren?
Asko gustatzen zaizu? Zu? Iker? Andaluzia? Asko gustatzen zaizu? Zergatik galdera ni? Nongoak dira glaukoma? Bizkaikoak dira? Andaluzia oso polita delako, zure iritzia jakiteko. Zure iritzia jakiteko. Bai. Tolosarrak dira. Tolosarrak dira. Eskerrik asko. Zure iritzia. Para saber tu llegada. Bye. Bueno, bye. Bye. Eta gero, nire emaztea eta nire emaztea linguista da. Eta hizkuntza asko gustatzen zaigu. Gigu? Ez dakit. Euskara, bai, Landaluzia. Bai. Kaixo Sebas. Tu, zer da tu? Zezaz ikasten ba euskeraz batueraz? Bai, batua ikasten ari naiz. Zuri iritzia, zer da? Tu, pine zuri iritzia. Zer da zuri iritzia? Eskerik asko. Ez da ona. Ez da ona. Kaixo, zelantza ondo? Bai, oso ondo. Primera nago. Jarraitu nire, Zabaz. Jarraitu nire euskari ikasten laguntzen jarraitzeko mesedez. Oso garrantzitsua da niretzat. Ondago. Zozoak beleari ipurbeltz esaera zarra. Barkatu, Joana. Ez dut ulertu. Poliki nirekin mesedez. Hizkuntza azkiak niretzat zaila da. Zozoak beleari ipurbeltz esaera zaharra. Barkatu, ez dut ulertu, zer da hau. Arratsaldeon Mashed Pepper. Eskerik asko Sebas. Ni jarraitzeko. Zaila alzaizu euskari ikastea, bai oso zaila da, baina badakizurro horrelakoa da bizitza! Esaera zarra refran. Esaera zarra honetan? Hau? El refran. Nire esaera zarra horrelakoa da bizitza. Eskerik asko Sebas, partekatzeagatik nire live. Partekatu nire live mesedez lagunek. Estatu batuarra naiz. Eta euskara saiatzen ari naiz. Ezaduzu galderarik baduzu? Niretzat? Mesedez zuzendu nire akatsak? Peinagarria da. Jende gehiago ez dut euskaraz ez dut ikasten. Ezadazu zenbat zor dizudan klaseagatik.
The pot calls the kettle black, zozoak beleari ipur belch. Esaldi ona da. Oso ondo. Hau da zure izena, TikToken? Okay. Iritzia idatzi duzu eta ez iritzia. Non. Barkatu. Non dago. Zerbait irakurri alduzu euskal mitologiari buruz. Eligio buruz, Marisuar, Amalur ta dena? Oh my god. Ro, mesedez. Mesedez. Itzuli mesedez. Zerbait irakurri alduzu euskal mitologiari buruz. Bai, eligioa buruz, religioso, Marisuar, Almalur ta dena. Zur emazteak euskara gustoko du, oso gustoko du. Ni euskara ona naiz. Baina bera beste nivela dago. Bera linguista da. Normala. Itzu zaian. Bai. Hobeto. Zerbait irakurri alduzu euskal, bai, mitologiari buruz, bai. Mitologiari buruz. Eligioa. ¿Has leído algo sobre la mitología vasca? Mira, es que... ez. Barkatu, baina oraintxe ez. Oraindik ez. Oraindik ez. Panai dut, baina oraindik ez. Zein liburua gomendatzeagatik. Ni gomendatzeagatik. Esan mesedez. Ta praktikatzen duzue elkarri? Bai. Jarraitu nire mesedez lagunek. Jarraitu nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko. Oso garrantzitsua da niretzat. Eskerrik asko zozoak beleari. Eskerrik asko Masked Pepper. Oso jatorrak dira zaudete. Eta partekatu nire live mesedez Xabierekin. Xabier bezala. Atzo gauetan besti bat ikasten dut euskeraz. Eta laster bideo bat egin nahi dut besti hau. Zergatik ikasten ari zara euskara? Galdera ona da, Gari. 0060. Bueno, duela hogeita urte Andaluzian nintzen eta nire abizena Zuniga euskal jatorrikoa zela ikasi noen. Eta hortik desde entonces
Hortik. Bueno, ordudanik. Zarete ordutik. Zarete ordutik. Zarete ordutik. Gerostik, hobeto, eta gerostik. Bai, gerostik da. Bai. Eskerrik asko, champiñon. Jaiza. Champiñon. Eta gerostik nire helburua euskaraz ikasten da. Euskara ikastea da. Eskerrik asko, champiñon. Eta ez dakit zergatik, baina noiz ikasi noan nire abizena euskaldun jatortzekoa da, zela? No sé explicarlo en euskera, barkatu. Baina zerbait fuerte dentro de mí Sandy, tienes que aprenderlo. Tienes que hacerlo. Behar duzu. Eta hitz egiten nire amazteekin eta esan dugu etorkizunean gero denbora asko Euskal Herrira joango gara euskari ikasteko. Baina oraintxe posten gaude nire lan eta nire amaztearen lan telematikamente eta oraintxe Euskal Herrian gaude. Eta posten naiz. Horregatik nire ustez hau da helburu handiena nire bizitza. Pixkanaka barkatua. Baina, voilà, hau da nire historia. Eta hurrengo aldiz kontatzeko hobeto. Donostian zaude bai. Donostian bizi naiz. Bai, Donostia ez da euskeraz asko hitz egiten. Bai, zuzenean da. Ados nago Iker. Eta herri txikiara joan nahi dut, baina oraintxe ez da posiblea. Eskerrik asko, zer dao. Bueno, jarraitu nire mesedez, jarraitu nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko. Mesedez, Lore. Kaixo, mesedez Roberto Gomez. Jarraitu nire euskara ikasten jarraitzeko. Jarraitzu nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko, mesedez. Eta, bai, zer galderak da ezadazu galderarik baduzu? Ezaduzu galderarik baduzu. Ez da Bilbon. Ni Tolosen edo Hernanin, bai. Arratsaldeon Najat. Baina bai, ez zaidazu. Eskerrik asko, Iker. Iker, te voy a dar acceso a mis notas.
zuzendeatik nire akatsak. Dime si tienes alguna pregunta. Perfecto. Esaidazu galderarik baduzu. Arratsaldeon. Eta bai, oraintxe Euskal Herrian bizi naiz, Donostian bizi naiz, eta duela 9 hilabete daramatzat euskaltegian. Eskerik asko Najat, oso jatorra zara jarraitzeagatik. Bai, benetan Iker. Zu nire futura moderador. Zergatik ez. Eta egunero, oraintxe egunero, mintza praktika bat egiten ari naiz hemen TikToken, 3 ordetan, euskara ikasteko. Etorkizuneko moderatzailea hori da. Zu nire etorkizuneko moderatzailea zara. Egunen, yes! Thank you, Josemiel. Egunen batean live elkarrekin egin dezakegu. Politiago da nire lagun. Has pagado tu cuenta. Bai. Non dago. Egunen batean live elkarrekin egin dezakegu. Dezakegu ni, baina joago. Nola esaten dago. Dezakegu. Dezakegua da. Dezakegu. Ez du behar barnetegirik, bai. Bai, ez du behar. Bai. Benetan. Ez, laster bertsolari izango naiz. Bertsolari izan nahi dut. Ez dakit, baina musikaria bai. Dezakegu. Hortxe bakit bai. Zer da balitz? Ez TikTok bartetegi balitz bezala, bai. Ados nago. Hau, nire ustez, the method, nire ustez, hau, TikToken, elkarrekin, aro modernoan hizkuntzak ikasteko modurik onena da. Nire ustez. Benetan, begira. 9, 15, 11 lagunekin euskara ikasten ari naiz. Eta ni kroken nago. Nire etxean nago. Oso polita da. Kaixo Danel. Euskal Herritik kanpo norbait badago hemen. Si he ido al campo. Eta gu euskera praktikatzen. Noski.
Noski, zergatik ez, guazen. Jarraitu nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko, mesedez. Bengoetxea, gore eta jarraitu nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeagatik, mesedez. Nik egiten dudana garrantzitsua eta ona dela, uste baduzu, jarraitu nire mesedez. Eskerrik asko, Daniel. Oso jatorra zara. Oso garrantzitsua da niretzat. Eskerrik asko. Hau da nire euskuntza esaldiak. Eskerrik asko ere bai, Xavier. Berriro. Ez horregatik. Oso jatorra zara. Si alguien aquí en live de fuera de Euskal Herria... Oso ondo. Ez dut ulertu. Eskerrik asko, Ro. Bai, galdera ona da. Ez dakit. Batzuetan, edo ala 2-3 egun, neska peruana badago zen nire klasean. Eta euskara ikasten, euskara hitz egiten da. Bai, gure Euskadi eta askatasuna, bai, noski. Eta jende Frantzian, Euskal Herriaren barkatu, Frantzian, baina zer gehiago. Batzuetan jende estatu batuetatik hemen gaude, baina pixkanaka, nire klasia nola esaten da, va creciendo. Orain ulertu dut, bai. Badakizu ikas hitz egiten, zer da ikas? Ikas dialektuak? Ikas dialektuak? Eskerrik asko, Daniel. Partekatzeagatik. Zer bultzatu zizun euskara ikastera? Zerk bultzatu zizun? Nongo azara zu? Lagunek, visitante daukagu. Kaixo! Kaixo! Headphones, non dago nire headphoneoak. Barkatu. Ez... nola esaten da, no estaba preparado por esta sorpresa tan bonita. Ez negoen prest. Tot. A ver. ¿Me oyes? Bai, ¡Uy! Begira! Mentxe. Os presento nire lagun, Jose Miel Lagunek. A ver. Kaixo Scott, moduz. Kaixo Jose Miel, oso ondo, eta zu? Oso ondo, mentxe bazkaldu berri. Bai. Oso poz. Honegin. Nire klasean, nola esaten da, todo es posible. Dena da posible. Dena da posiblea da. Eta oso ondo, Jose Miel gurekin. Eta ondo, zergatik.
nire euskera, Jose Miel, nire laguntze, nola esaten, me puede ayudar. Lagundu diezalake. Bueno. Pixkanaka. Ai, ama. Bueno, posten naiz asko, zu ikusteaz. Bai, Eta zu ikusteaz, eta ea egunen baten kafea hartzen dugun elkarrekin, eta pixkat hitz egiten dugu. noski, esan dit noiz eta ni prest nago. Ni beti prest nago kafea entzat, kafeako. Oso. Venga, Lanean zabiltza? bai. Lan? Ea lan egiten duzun. Bai, noski. Ah, Bai. vale. Bueno, Tartere martu dugu. venga, Hemen gertu gaude eta egunen baten, kafea hartuko dugu elkarrekin. prest nago. Mintza praktika Josene. egin dugu eta, Noski. Eskerik asko. Arkatu, zer? Ez, benetan harrigarria dela 9 hilabetetan nola ikasi duzun euskera, Noski. Guk urteak eta urteak pasatzen ditugu eskolan ingelesa ikasten eta oso maila bajua dakau eta zuk, behitu. Guk ingelesez baino desiente hobeto egiten duzu. Venga. Ados nago. Oso ondo, Barkatu, Jose Miel. Venga. Urrengo batean hitz egingo dugu, lasai, bale? Honekin, Jose Miel. Eskerrik asko zure bitatzeagatik. Begira lagunek. Agur. Agur, ez dakit kolgatzen. Ez dakit aterako. Disconnect. Venga. Bazen. Cool, eskerrik asko, Jose Miel. Begira, lagunek. Dena posiblea da nire klasean. Visitantes ak, lagunak, sorpresariak denak posiblea da. Urduri jarri da Jose Miguelen maiarekin. Urduri jarri da Jose majua da. Ahore oso majua da. Bai. Urduri jarri da Jose Miguelen maiarekin. Urduri. Ez dut ulertu, baina ulertzen nahi dut. Urduri jarri da mai ni? Jose Miguel, bai. Urduri jarri da Jose Miguelen maiarekin. Noski. Jose Miguel hitz egiten bizkorra. Eta ni bebe bezala. Ni robotua naiz. Baina normala da, ez da garrantzitsua da. Ni euskaraz hitz egiten dut pixkanaka. Eta duela nola esaten da, datorren urtean hitz egingo 100%. Graziosoaz izan da, zai egiten zitzaizun ulertzea, baina oso normala da. Jose Miel, mitraieta bezala. Eta ni... Eta Jose Miel... Baina normala da. Horregatik, euskara klasea egiten ari naiz. Noski, eskerrik asko naizat. Pixkanaka. Zergatik hasi zara euskara ikasten? Barkatu, no, barkatu ez, Jose Miel, normala da. Nire ustez, hobeto. Zergatik. Kaletan, jende hitz egiten da horrelakoa da. Eta zurentzat, hobeto. Baina, bueno. Azkar hitz egiten da, hori da. Azkar. Bai, ni robotua.
Eta Jose Miel, azkar hitz egiten da. Ez jajaja, normal hitz egiten duzu, baina euskaldunok azkar hitz egiten dugu. Bai. Entzuten, nire hautza, lasaia da. Baina euskaldunak ya estáis hablando en el futuro. Presentean nago. Zuen etorkizunean zaude. Ni presentean nago. Presente naiz. Bueno. Eskerrik asko, Jose Miel, oso jatorra zara. Eskerrik asko zure bizitzeagatik. Bete bizitatu zara. Siempre estás invitado. Bueno, lagunak. Big box egin duzu. Bye. Beatbox. Big box. Txarra naiz. Big boxekin. Normala da, ikasten ari zara. Bai, eskerrik asko, Max Pepper. Eta oso ondo egiten duz. Eskerrik asko. Jose Miguelekin bideoan bat nahi dugu. Bai. Noski, esan dit duela denbora asko. Jose Miguel. Bideo bat egin nahi dut. Eta publikoa nahi dut ere bai, Zergatik ez. Cruz, ongi etorri, nire klasean, bai. Donostian bizi naiz. Duela urte bat etorri nintzen Donostiarra. Eta orain Donostian bizi naiz. Askar, bizkor, Askar. Kaixo, Oskar, kaixo lagunen. Jatorri honegin, nahiko ondo daramazu. Eskerrik asko jurgi. Jarraitu nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko mesedez. Niretzat oso garrantzitsua da. Asko laguntzen dit. Eta partekatu mesedez nire live. Nik egiten dudana garrantzitsua eta ona dela uste baduzu partekatu nire live mesedez. Nire zuzenekoa. Zein herrialdekoa zara, estatu batua bai, baina nongoa. Galdera ona da, Cruz. Ni Mexiko berrikoa naiz. Ego mende baldean dago. Texas eta Arizona artean dago. Ez da gertu Mexikotik. Ondoan dago. Eta iparraldean dago. Mexikotik. Eta baina nire familia, nire aita Mexikokoa da eta nire ama Eskoziakoa da. Horregatik ni putxero naiz, mezkla bat naiz. Hori da gurgi zuzenean, Breaking Bad grabatu zuten lekuan. Albuquerque, Mexiko berriko hiriburua da. Bai, eta Heisenberg Mexiko berrikoa ere bai. Mexiko berrikoa da ere bai. Bideo idea bat, zuk euskeraz eta Jose Miguelek inglesez ta... Idea ona da, bai. Goazen, Jose Miguel. Zuk, ni euskeraz eta zu Jose Miguelek inglesez. Ta io nola ulertzen duzu elkar.
Oso idea ona da. Bai, oso interesgarria. Bai. Okay. Idea ona da. Kaixo asko. Berragarria da. Berragarria izango da. Nice. Idea onak dira, Ni iritsi nago. Zergatik ulertzen ari zera euskara? Ni oso inteligentea naiz. No, esaten da inteligente. Intelligent. Oh my god, I suck. Bueno, pixkanaka, Ni argia naiz. Pixka bat argia naiz. Azkarra, hobeto, Azkarra, oso azkarra naiz. Eskerik asko legune. Azkarra izaten da, bai. Aldapan gora bestia entzun ezazu. Aldapan, bai. Aldapan gora, bai. Hau da kastelana ez da. Azkartza, bai. Bruno, duela urte bat Euskal Herrira etorri nintzen euskara ikasteko. Nire helburua duela denbora asko euskara ikastea izan da. Eta orain Donostian bizi naiz eta 9 hilabete daramatzat euskaltegian. Euskara ikasten ari naiz nire kabuz. Nire kabuz. Eta egunean batean live elkarrekin egin dezakegu. Algún día podemos hacer live juntos. I thought he was saying every day I do a live. Hori da. Egunen batean bai. Eta egunero live elkarrekin egin dugu. Azkarra inteligentea adimentsua, bai? Adimentsua azkarra da. Bueno, sinonima da. Gaztelaniaz hitz egiten duzu? Claro, hombre, claro, por supuesto, claro. Duela hogeitu urte Andaluzian bizi nintzen eta han nire abizena Zuniga euskal jatorrikoa zela ikasi nuen. Eta gerotik nire helburua da euskaraz ikastea. Horregatik, duela urte bat Euskal Herrira etorri nintzen nire familia geroztik nire helburua euskara ikastea da. Eta lagunek, mesedez, zuzendu nire akatsak Iker bezala, mesedez. Oso laguntzen dit. Asko laguntzen dit. Baina duela urte bat torri nintzen Donostiarra eta 9 hilabete euskaltegian daramatzat eta datorren artean
datorren astean, hasten ari naiz euskaltegien berriro. Yay! Hobetzen ari naiz? Ara ez. Bai, ala ez. Hobetzen ari naiz? Oidek. Eskerik asko, ha? Oh God, it's so hard. But I'm doing it. I'm doing it. Bye, oso ondo hitz egiten zu, eskerik asko, Mas Pepper. Eskerik asko arte. Zuen nire ainaiak zaudete. Bueno, Mas Pepper, no sé si ustedes hembra o varón baino. Pepper Sara. Pimento Sara. Bueno. Eta bai. Jatorri jarraitu nire euskara ikasten laguntzet jarraitzeko mesedez. Eta bai. Baina benetan nire ustez aro modernoan hizkuntzak ikasteko modurek onena da TikToken. Nire klasean. Kaixo Scott klasean. Piperra. Zu piperra Sara, Mas Pepper? Piperra Sara? Hau da zure izena? Lagunek, nola esaten da, me siento mal. Horregatik, gaizki sentitzen naiz. Horregatik, muti bat izena da Poia, Pepe Poia. Baina ez da zure izena benetan, ez da? Zure izena da, ala ez. Pepe Poia? Izena da, ala ez. Ez dakit. Bai. Pepe Poia. Ez da zure bere izena, ez da? Porque me estaba riendo. Decía, pero después, Gero, Sandy, quizás fue su nombre de verdad y no es que, no sé, a veces es de aquí. Bueno. Gaizki sentitzen naiz. Bai. Gaizki sentitzen naiz. Me siento mal. Eskerik asko, Ike. Gaizki. Oops. Come on, dude. Gaizki sentitzen naiz. I feel bad. Ezen bere izenaz, bai. Izen barrigarria zen, bai. Bai, ados nago. Bueno, 4:30 dago, eta bukatzen ari gara nire klasea. Eskerik asko ikasleak lagunek etortzeagatik nire klasean. Eta gaur klase ona izan da. Nire ustez klase oso ondo izan da. Primeren izan da. Bravo, ha? Bravo. Nola esaten da, tuvimos visitantes. Bueno. Zerbait asko. Zenbat denbora egon zara ikasten gaur? Gaur? Bukatzen ari naiz, oraintxe lander. Bai, zergatik. Baina, nire klasea ordu eta erdian da. Egunero. Ordu eta erdian da. Bisitari asko izan ditugu. Bai, bisitari asko izan ditugu, hori da. Eta deonak arpidedunak berriak dago. Asi, non goa zara zu lander. Gaur oso ondo ikusi zaitut, bai, asko posten naiz. Nire, bai, eskerik asko ike. Zurentzat, zure laguntza. Bilbokoa? Bueno, irutan egunero hasten ari naiz. Irutan. Bai.
15etan. Eta ongi etorri, mesedez, jarraitu nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko. Egunero klasean mesedez, partekatu nire klasea zure lagunekin. Bueno, lagunak, gerarte, eskerik asko, eta ondo pasa, gutxi gaztka, horrelako zaila, euskara hizkuntza zaila da, baina horrelakoa da bizitza. Bihar arte lagunak, agur! Agur, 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 bai, beste bat arte, venga ro, bihar arte, mas Pepper, venga ro, Lander, agur, Joana, agur, Olatz, agur, bihar arte!